egingo dugu lorontzi apainketa, bai? Eta horretarako zer beharko dugu? Goaldia, mahai bat, material ezberdina eta noski, lorontzia, bai? Nik adibidez, hau daukat, bai? Eta beste egunean, jarri nintzen egiten eta beste bat egin nuen, hau da, nik egitakoa. Orduan, egingo duguna izango da, orain esango dizuet zenbat material behar duzuet, ni jarriko naz egiten eta bero elkar ikusiko gara gero, bale? Behar duzue, leku apropos bat, eroso goteko, birzikletzeko papera, bai, mahai gainean jartzeko, eta ez ikintzeko mahaia, pintura, tiestoa, lorontzia, urbaso bat, pintxela, sukaldeko papera, zer erantzen bada, azkar garbitzeko, bale? Gogoa, denbora, eta prest, hasteko, bale? Orduan gero elkar ikusten gara, ni jarriko naz egiten, eta gero ikusiko duzue nire lorontzi. Agur, gero arte! Amoroski naute perekatzen, zure espainek amoroski nautela laztantzen, zuk amoroski maitatzen hau zularik. Hemen horrepatzen dauzue. Ja, bi kapa eman ditut, orain nago bigarren kolore batekin, berdearekin, eta nada, orain itxaron behar dut zikatzera, bai? Eta gero arratzaldean, ziku dagoenean, azken kolore batzuk emango diet, eta ikusiko duzue argazki baten bidez, nola geratzen den. Espero dut etxeetan ondo pasatzea, ekintzago egiten, eta nada, laster ikusiko gara. Agur! Zure begiek amoroski naute perekatzen, zure espain